Egun on guztioi gaurkoan gurekin izateagatik. Deialdia egin genuenean, pixka bat adierazi genizuen zertarako zen hau, hori historikoaren barruan hitz egin lanketa bat egin nahi dugulako, eta hori aurkeztera datoz gaurkoan. Ziturkiko udalak azken urteotan hainbat urrats eman ditu, herrian eman diren giza eskubideen urraketa larrienak azalera atera eta zauriak sendatzen has daitezen. Euskal Herria Bilduk, Euskal Herria Bilduko udal gobernua saiatu da horretan, eta saiatu da beste alderdiak ere bidelagun izatea gaur bezala. Gogoan izan behar ditugu, 2011ko azaroan, Hernandorena Kultur Elkarteak egindako lan bikainari esker, udalak parte hartu zuela Zizurkilen 36. altxamenduan fusilatu edo izituztenak gogoratzeko ekitaldi hartan. Eta ere, 2014an, otxanbelak 10an, Zizurkiko udalak lehenengo aldiz egin zion aitortza ofiziala Julian Galarza Zizurkildarrari eta Kiltzioneko urteurren hartan ezoiko osoko bilkura batekin. Urte berian ere bai, 2014an, torturaren egia itzaletik argira jardunaldiak antolatu zituen udalak, eta bertan, Pako Etxeberria, Iñaki Egaña, Pili Zabala, izan genituen ohorezko gonbidatu bezala. Jardunaldien amaiera hartan, torturaren omenezko oroitarri bat ezarri zen Zizurkiko Josarri plazan, bera gogorarazten edo oroitzen zuen monolito bat zegoen toki berean, irekitako zauriak nolabait leuntzen hasteko bidea eginez. 2018 urteko martxoan, Hernandorena Kultur Elkarteak, ostera, Gernikako aritzaren kimu bat landatu zuen Pedro Mario Otaño Zizurkiko plazan, alegia, biktima ezberdinen senideak palakadaz ongarritu zutena. Bertan, frankismoaren, etaren zein estatu aparatuen biktima gogoan, argi esan zuen Zizurkiko udalak ondorengo esaldi hau. Ekitaldi hau, baliatu nahi dugu zuen ondoan gaudela esateko. Ohartzen gara, sufrimenduaren tamainako erantzunik ez dugula. Eman sarritan. Ez dugu alderaketarik egin nahi. Ez dugu ekidistantziatik hitz egin nahi. Indarkeria bakoitzak izan ditu bere ezaugarriak. Baina, udal bezala, argi utzi nahi dugu guztiok aitortzen zaituztegula. Guztiok duzuela egia eta justiziarako eskubidea. Zizurkiko udala ondoan duzue eta izango duzue. Horiek dira, azken hamarkadan egin ditugun bideak egin dituen gertoki batzuk, eta gaur, bide horretan sakondu nahian, azken hamarkadetako indarkeria politikoa lotuta, Zizurkilen gertatu denaren argazki osoa behar dugulako, hitzarmen bat sinatuko dugu Arantzadi Zientzia Elkartearekin batera, Zizurkiko herritarrek pairatutako giza eskubideen urraketak eta sufrimenduak ezagutzeko bidea emango duen lanketa edo ikerlana abiapuntu gisa. Azpimarratzekoa da, Zizurkiko udalean ordezkaritza duten alderdi politiko guztiek babesten dutela ekimen hau, gaur agenda arrazoengatik ezin izan dute egon ez Eusko Alderdi Jeltzaleak eta ez Alderdi Sozialistak, baina eskerrak eman dizkiogu hemendik horrelako ekimen batekin babesa eman izanagatik. Halaber, eta nola ez, eskerrak eman dizkiogu guk ere, Zizurkiko udaletik berriro ere Hernandorena Kultur Elkarteari azken urteetan egindako bide hauek, oroimen historikoari buruz, Gernikako zuhaitzaren kimua ezarriz, lan horrek abiapuntu gisa izan dezan Arantzadi Zientzia Elkarteak egingo duen ondorengo lanketarako. Beraz, berriro ere, ohorez, eskerrak eman dizkiogu Hernandorena Kultur Elkarteari. Eta Arantzadi Zientzia Elkartearekin sinatutako hitzarmenak 2 urte pasatxoko lanketa bat izango du, orain hasiko dena ez hutsetik, aurretik esandako lanketa horiek kontutan izan dituzte, eta 2023ko martxo bitartean edo egingo dute ikerketa lan hori. Hemeroteka azterlanak, artxiboko
lana eta baita ere herritarrekin elkarrizketa pertsonalak eginez. Orain, hitza Javi Buzesi eman nahi diot, Arantzadi Zientzia Elkartekoari, berak esplikatuko dizkigulako ikerketaren xehetasun guztiak. Bueno, egun guztioi. Esan duen bezala, gu ez gara hasiko hasieratik. Lan asko egin dago ja. Bai Hernando Elena Kultura Elkarteak, udalarekin, Arantzadi bai egon da hemen bat alditzen itxerarekin berreskuratzen, eta bueno, lan asko egin da azken urteetan, eta nik uste hemen gaudela batez ere laguntzeko, beste pauso bat emateko, eta batez ere laguntzeko. Oroimen historiko hori berreskuratzeko beste pauso bat eman, ez? Eta nola, ikerketa sakon batekin, ez? Ez da bakarrik gerra zibila ikertzeko, ez da bakarrik lehenengo frankismoko urteak ikertzeko, baizik eta gerra zibiletik gaur egun arte giza eskubideen urraketa guztiak, ez? Zenbat pertsona sufritu dute eta sufritzen dute gaur egun arte giza eskubideen urraketa larriak, represio frankista eta beste urraketak, ez? Eta horretarako guk egiten duguna da, ja, daudenak, ikerketa ja daudenak berriro sakondu eta sailkatu, giza eskubideen urraketaz, sailkatu, eta azken urteko gatazkaren represioa eta biktima guztiak sailkatu bai jakiteko zehazki zer gertatu den, eta biktima bakoitza eduki behar du bere frogaren elementuak eta bere sailkapena, ez? Beraz, asuntoa da lan txukun bat egitea, badaude gauza oso importanteak eginak, gure lana izango da batez ere artxiboko lana, historiaren lana, hainbat artxibo konsultatu behar ditugu, bai zizurkiko artxiboa, baina baita ere militarrak, estatalak, eklesiastikoak eta bar, eta beste aldetikan testigantza jaso behar ditugu, bai, eta hori ondo egiteko, ondo atera da proiektua, testigantza jaso behar ditugu, bai, lehenengo frankismoarekin relazionatuta, oroimen historikoarekin eta gertuko azken hamarkadako testigantza bai. Zergatik, dana ez dagoelako artxibotan, represio mota asko eta giza eskubideen urraketa mota asko, froga bakarra da normalean beraien testigantza, biktimaren testigantza edo bere senideren testigantza, ez? Orduan oso importante da, ondo atera da proiektu hau, zuek parte hartzea, zizurkitarrak parte hartzea. Gu hemen berriro esango dut, hemen gaude laguntzeko, klasifikatzeko, jakiteko zer gertatu den, zenbat pertsona sufritu duten giza eskubideak, baina hori dana ondo atera dadin, zuen laguntza behar dugu bai ala bai. Eta holaxe, esan duen bezala, hasi gea ja, 2 urteko proiektu bat da, emaitzak publikoa egiten ditugunean jakingo dugu noraino iritsi gehen, eta bada posible iztea edo jarraitu behar da ikertzen hori ikusiko dugu 2 urte barru, ez? Eta mila esker. Bueno, ekitaldiari horrezken honi amaiera emateko sinadura egingo dugu.